Sarearen helburua da, identifikazioaren aurkezpena egitea, gure aldetik eta gero saiatzean, ez bat egin lehenko bote prontoan, baina bintzat eztabaidatzen edo zerbitziak nolabait egitzen. Orduan plantatuko dugu, sarea nolatan zainotan eta ronkarekin, eta gero bai botako dira proposamen batzuk, demozean, udarak ere egitea eta planteatzen direnak. Eta gero pizkatako dira, baina batzuen iritzia jasotzen eta nola horatzen duzuen ere ikusten duen artean. Orduan antzeko patxikizate aurkeztuko du, nola elkartu ginen, nola sortuzen sarea, eta zer erronka orokorrero planteatzen dituen. Nahi, unos jarra, baina pasai eratu da gura sartu bat urte, eskualdetatik. Lehenago puntua, nola elarrek esan dut, eta aurkeztena bakarri, bide izatea egin duke, independentziaren aldeko kentza duten, izkinarteko iritzia, proposamenak egiteko eta nola baita egin eduna prozesatzen bat. Denok egindako sare bat egiteko, eta ez, goitik, gobernatzen diskutu batean egindako proposamen egiteketan zago. Sarrera, identistak sarrearen sorrera, batez ez ikusia du azken publika hauetan eman diren eman egin duekin. Nola bai, asko izango da, bizarratik ona eman diren egin duen ondorioa edo. Unitu asko egin dira, Etalien munduetan, nazio eztabaidagunean, markaga, eta horietatik, 2009ko urriaren 28an, nazio eztabaidagunean osoko bilkuran nazionalpeka bat egiten eta onartu egiten, beharrezkoa zela, independentzialdeko elkargune erraldoiak osatzea. Erabaki hori kontuan hartuta, hainbat mugimenduetan, mugimenduko jendearekin harremanetan jarri ginen, eta otsailaren 27an ari gara dokumentua aurkezten. Dokumentu hori erabiltzen aurregunerako deialdia egiteko. Gogoratuko duzuenez, azken urte hauetan, nazio eztabaidaguneak aurregunerako deialdia egin du. Eta aurten, pentsatu genuen, barzala garaia aldaketa guzti kualitatibo bat egiteko, eta, ez ustean, kriston arrakasta izan. Eta lagun horiekin, eta lagun horiekin, nako deialdiari erantzunez, hori bila lagun ekatu ginen, aurten guardetik ginen. Aurreko urtetan egintzen, baina bost aldiz handia zurazki. Eta ikusi ginen badagoela berriro, itxaropen zenbimendua, jende artean, badagoela berriro lanerako gina, lanetarako borondatea, eta horrek izlada izan zuen aurregunean. Gehiengoa okorretan dagoen egunen batean, 20.000 lagunen zertzea egitaldi batean, ez da egotero gertatzen. Eta gainera, anistazun bidotikoa ikaragarria ez duen, eta horrek guztakara ikaragarria. Independentzien aldeko sarea egiteko 10 arrazoi aurkitu genituen, hasieran egindako sartzea. Aipatuko dizkizuen. Lehenengoa da, independentziaren aldeko aldarria edo eskaera esparru topikotik errealitatera eman behar. Gure ustez, independentzia eskuratzea Europako zati honetan bideragarria da, ez da ulertzea da. Bigarrena, beharrezkoa eta premia daukauna. Beharrezkoa herri bezala bizirik jarraitzeko, premia hainbat eta ez gehiago egiteko, eta berri ere posiblea dira. Hirugarren puntua, aitortzen genuen badago dela lehentasun batzuk, Euskal Herria aitortza, zibile politikoen aldeko borroka, marko demokratikoa eta gubernatasuna lortzeko borroka, baina hori alderdi politikoei egokira uste dugu. Eta berriz, herri mugimenduen ikuspuntutik, pentsatzen dugu independentziaren eskaera erronka estrategikoa. Erronka estrategikoa alderdi politikoen bizkarren gainetik egon beharko duen. Eta beste alagoren arrazioa da, esaten digutaren kontra, gure ustez ez dugula zain egon behar. Esaten digute, nahi mugratxa izan behar duela erabakitzeko eskubide izatea. Hemen egindako hausnarketaren arabera,
Internetaketa egiteke, internetaketa egiteke, legalki erabakitzeko eskubidea eduki ala ez eduki. Bosgarrena, 21. mendean, aukera berriak baldu. 19. mendean pentsatu lortu ziren, 20. mendean ere bai, eta 21. mendean, dirudienez, Europako mende bat deletan, handikan beste prozesu bat ematen. Eta prozesu honetan, Flandia, Eskozia, Katalunian emateraiena, Euskal Herria ere bidera garri da. 21. mendean, independente izatea, aurrerako izatea da, modernoa da, ez da hemen mendeko eskaera bat, eta punta-puntan dagoen eskaera politiko bat. Zigarren arrazoia, egun ikusten no, Espania eta Frantzia nazionalismoek eraso batean abizirela, estatuek, ematen dizkieten pertsona guztiak erabilita, eraso lanak dira euren eredu nazionala indarrean jartzeko, eta beraz, eraso horren aurrean, guk ere zerbait egiten. Zazioaren arrazoia, esan denago aipatu dut, bizi irautenerako, herri txikien bizi irautenerako, guztiz beharrezkoa da estatu nazioa izatea. Hogei bat laguntzeko estatu nazioa ez dira energia baina herri txikiok guk ere behar estatu nazioa. Herri handia, Alemania esako herri handi horiek ez dute estatua baztertu, ez dute txikitu. Eta gutxiago, ez dute indartu behar dutela estatua hainbat indar ekonomikoen aurrean. Euskal Herrian horretaz aparte, nortasun guztua da, nortasuna, eta gure sistema sozioekonomikoa gudu antolatzeko, estatua guztiz beharrezkoa da. Estatu izaera, gobernako publiko-politikoa. Gero, identitatea, nortasuna, hezkuntza, hori guztia gurea egiteko, estatu ere beharrezkoa da. Eskumena horiek bakarrik aurradutzen dira estatu izaera, autonomia izaera batetik, hainbat eta hainbat kargo, gure eskuetatik kanpo daude, eta hori guztiek desitxuratu egiten dute gure herri izaera. Behatzigarren ideia edo arrazoia da, aktiboan izan behar daela erasoen aurka. Zan dugu, Frantzia eta Espania nazionalismoek, etengareko eraso mediatiko, kultural, politiko, eta poliziala egiten dutela, eta guk ere aktiboki hartu da jarrera bat, funtzionatuen alde, gure eskubideena. Eta amargarren arrazoia da, beharrezkoa zela elkarlanerako esparru bat sortzea. Zilegia da, alderdi politikoen arteko lehia, jakina, zilegia da, guztietan lehia egotea, baina hori gainetik, egon badago, egon daitezke beste esparru bat, elkarrekin egin. Eta kontan, aldarrikatzen duguna da, independenzian arteko lana, egin esparru. Esparru horiek oso zabala direla, non gehiagoak eskuratzeko gaitasuna egin. Zer gara? Bueno, dira arrazoia. Zer gara? Identistak zareak herri mugitu bat izan dira. Hogeita bat mendeko herri mugimendua. Koituta gaude, hainbat eta hainbat herri mugituan parte hartzen, kultura politiko desberdinetako lagune parte hartzen izan dugu mugimendu askotan, baina orain parte hartzeko mundu berriak ikasten ari garena. Eta identitak sareak hori lortu nahi du, aktivista, independentista den aktivista entzat, tresnak emateko txosin bat edukitzea. Identitak sarearen oinarria norbanakoa da, sarekidea. Eta behin eta berriz esaten ari gara alderdien jokotik eta gure eskutekin kanpoa. Norbanakoa osatutako sarea egiten ari gara, eta norbanakoen arteko harremani esker sare zentro bat osatu nahi dute. Leloa da, batzen gaituena denestea, eta ez banatzen gaituena mailanean, egin jartzea. Beste leloa da, mundu osoan dauden independentistak garela izan gaitezkela sarekidea. Independentista baldin badago, sarea hor ere daiteke. Hori ere aldatu da, lehen parte hartzeko bidea zen, asteroko bidera bat, bilera guzteak, kartelak, horako militantzia. Egun hori egin behar da, baina hori militantzia egiteko beste modu batzuk, eta oso lankorrak eta mundu osotik zabala daitezke. Gure erronkana, lehenko erronka izatzen aldatu.